Arratzaldeon da hori, ez da erreza olako ekitalde baterako zoze preparatzeko zede zuenean, zetaz berbain pentsatzia. Baina, aurretik egon dira beste batzuk ere onin egon lekuan, eta pixkat ingo zuen berba, unibertsitatean bizi izandako hori buruz. Hasieran, 17 urtekin etorri ginen arrasatera, lehenengo lagun batekin birekin, gero poliki bazten ditzen talde txuak, lehenengo inguruko errexitakoekin, gero aztezera zabaltzen lagun horrek, eta egunak aurrera jondala, urrengo 3, 4, 5 urtean, zurekin egunero ongo personekin akartuko zara. Ordu asko pasatzen dira elkarrekin, problemeri batera aurritzen ikasten dugu, momentu txarrak eta oso onak ere pasatzen dira, lanak eta pebeliek entregatzeko pasak, San Pankrazio eta Maritxuka joiko jorrak ere bai. Azken finean, bizi guztiako izango dian laguna topatzen dituzu. Izan ere, importantia da, behin ingeniero tekniko titulu lortu ostian, bakoitzak bere bide hartu harren, harremana izaten jarraitzia. Batzuk, zorionekuak, lana tomutu da eta biharrian hasiko dira. Beste batzuk, ikasten jarraitzuko dugu. Eta beste batzuk euskalo. Baina hala ere, beti biko goguan urte honetan zehar konpartitzutako. Nik uste dut, jutako asko, maila teknikuan preparatzeko dakan gaitxasuna batik eta enpresekiko gertutasuna batik etorri ginala arrasatera. Ez genkixan ondo, zelako aldaki egunkan aurrian. Kostata, asko kostata, lortu dugu helburua. Eta bain, arra esan genke, ingenio teknikoa gerala. Ondoren guntza zorionez, gradu dela eta egindako revisioekin asmatin dela pentsatzen dut. Egindako lanari balio ondixo baten direk, eta kanpora joteko aukera geixa. Baina espero guri superiorreko proiektu etxen tokatzen jakunerako, lekuan modala, ez da egan? Nibintzat, kanpora joteko asmo dagan. Hala ere, jakintza teknikuek ezeben nezetarako balizoko personengatik izango espazan. Gire hona dago elkarren artean. Eta lehen pixka eta Alberto komentada moduan, hemen ez da ikusten lehiakortasun txar hori. Hemen kompetitibua izatea ez da esan nahi laguna ez danik. Irekaz liengatzi izango. Geu ingeniero honenak bihurtu neixan, sarretxean izaten dira exigentiak eta zorrotzak. Baina gertukuak eta ikasliari laguntzeko presto goten dira. Egiz esan, hainbeste urte eta gero, geure etxia ezelako da unibertsitatea. Lan oitxura barneratzen ditugu, eguneroko lanak, konstantziak daukan balizua eta talde lanak garantzia. Urtiekin helduak ingera eta konpromisua, norberan ideak defenditzeko argumentatzea eta gentian aurrean berbaitxeko gai izatea landu ditugu. Barotik, moduan flana baino nervioso arren, hori ere dugu. Dana dela, gaur hemen egotian pulpia, beste pertsona batzu dauke. Aitxea, ama, eskerrik asko. Zuen laguntzaripe, ezin esku izango jatan karrera bat aratzea. Beti apoioa diazua biharrezen duten nien. Eskerrik asko, garazietan nerea. Zuek ere, momentu txarrenetan, nire onduan nenozeatelako. Amaitzeko, zan biharra dakat, gutako bakoitzak, aurrera begira jarri, eta atzian lagatako iztubarik, hemendik aurrera ingo daganari, buelta batzuk emango biako ziola, bakoitza beran buruari. Mundu berri bat zabaltzen da gure horrian. Milak aukera ditugu gauzak berritzeko, hobetzeko, hasteko. Eta erabakiak zuzen hartzen saiatu dio. Bizitza buelta asko ematen ditu. Eta bat edaki nuna emaitxuko dugu. Baina niri etxia mintzat gauza bat erakutsi diate. Eindakoekin gustora basauz, norberan buruakin gustora eta lasai bada, ondo jungo dira gauzak. Eta helburuak jarri eskero, ekinaz, nahi den hori lortuko dozue. Zorionak eta ondo segi.